ekuazionetan, ditugu logaritmo bi, batzen, elkartu behar ditugunak, eta, egingo duen izango da, kaso, arazo zein da, barruan erro karratu bat daukagula. Dena den berdin dio. Logaritmo batuketa denez, erro bien biderkaketa. Erro karratu direnez, aldugu bidertu biak, eta barruan ipini. Horren izango da, erro, x bideru x iru isa berbi, gehi bost isa. Izango zen. Iru isa gehi bost, bider erro isa, hau, gogoratu errotzaile baraina danean, bidetzen ditugu barrukoak, eta geratzen da beste hau. Hori berdin, bat da hamarraren logaritmoa. Logaritmoak orain kentzen ditugu, eta geratzen da erroa berdin 10. Edo, hemen logaritmo erroa berdin bat ipinita, eta definizio erabiliz, erro honen logaritmo martarra bat bada, horrek zen du, erroa dala 10. Eta jagatzen gara ona, bide bietatik ondo ongo zan. Bale? Jarraituko dugu. A ber, orain, espakatu baina etorri da nire labia, eta ontsa jaben egon naz ni isilik eta... orain, erroa desagertarazteko, alde bi eta albiak berbi. Beraz, iru isa berbi, gehi bost isa, berdin, egun. Bigarren ekuazio bat geratzen da. Isa berdin, gogoratu, minus b, plus minus, erro, b berbi, ken lau bider a, bider c, zati bi bidera. Eta geratzen da, minus bost, plus minus, erro, hogeta bost, gehi, mila eta berreun, zati sei. Mila berreun da hogeta bost, zein erroa dan. Bai? Ez dakit hogeta magustekoa dan. Eta bos, amabos, amazazpi. Amabos, amar. Bai, mila berreun da hogeta bost. Exacto. Zalako biztauka. Orduan, isa, emoten dau, minus bost, plus minus, hogeta amabos, zati sei. Hau da, minus bost, gehi hogeta amabos, hogeta amar, zati sei, hau da, bost, edo, minus berrogei, zati sei, hau da, minus hogei eren. Zer gertatzen da? Soluzio bi hauekin, kalkulatu behar dugu, ea, bat. Hemen barruan, egiaztapen egin behar dugu goratu, ekuazio logaritmikoetan. Ordeztuta hor, konprobatu behar dugu, barrukoak positiboak direla. Erro zeo zer, beti da positibo, zeo zer horrek erroa badauko, da positibo edo zero bada bera. Kasutan, zero izango bazan, esan izango baliogarria, ze erroa bai existitzen da, baina logaritmo zero ez da existitzen. Bost danean, ordezten dugu, iru bider bost, amabos, gehi bost, hogei, erro hogei, positiboa da. Eta erro bost, bebai, beraz bostak, balio dago. Eta minus hogei eren, minus hogei eren lehenengo ekuazioan sartzerakoan, erro horrek ez dauko zentzurik, ez da zenbaki erreal bat. Beraz, honek ez du balio. Soluzio bakarra, x berdin bost.